Txartelak naztuta. Txartelak naztuta, hasi naiz. Baina lehia jarriko ditu bere lekuan. Maleta prestatzen ebilen egelako. Zertarako? Ba, eguntxo batzu pasatzeko hortik. Esan daiteke non? Ez paparatziak ez ikusteko. Gaur gozatuko dugu Miluzeko lehiarekin, besteak beste hementxe ditugu. 3. egunez, Nerea eta Pauls baduz? Ondo. Ondo, aurreko finala. Zeuekin eginda, 217 euro eskuratu dituzu, Zeo zertxu? Bai, afari bat itxeko. Hori da, afaritxu baterako, eta batez behin datozen egunetan, gastatzeko eta potetxu betartzeko, bai? Ongetorri, bikote? Lucia eta Naia, Irundik, 2. ez gurean, aipatu genuen Naiaren abizena, fanzua eta exotikotasuna. Bestalde, Luciarena aipatu gabere ez genuke utzi nahi, Lucia Taberna. Bai. Taberna bati izena jartzeko ere, Lucia Taberna, farmazia ikasten ari zara, dena den, zerra gaitezen. Eta aste santua, bidea kontuak aipatu ditugu, Jaski, hau bide joan nahi dute Greziara, kontuz, baina ez besterik gabe Grezia bisitatzera, baizik eta? Pues bueno, a ver, oso, mamamiaren oso zale gara, eta orduan, pues, bisita egiteko eta... Rekreazio moduko bat edo egiteko? Bai, musikal moduko bat. Vale, zatitxo bat abestu nahi duzu edo? Adibidez, gehien gustoko duzuena, pelikulan. Ez, ez. Pero, iritsiko zarete Greziara eta... Ai, ez dut egin nahi zelotxa. Bueno, baina asmo hori da. Momentuz daukazuenarekin, 0, ezin gara joan Greziara. Beraz gaur, ganak ondo ingo ditugu, dos? Apa, bigote? Zakuko diruarekin bai, hemen rekorrak hausten gabiltzarako honetan egunetan, zakua bete-bete eta daukagu. Andoni Antxon, zuek pentsa, ongetorri, zer baino lehen? Zuek pentsa etorri eta zaku irabazi. Bilbotarrak izan da. Arratxalde baten gazta. Hore, arratxalde baten gaztateko, derto. Andoni, txikitako lagunek? Bai, txikitan ezagutu ginen, ikastolan. Honetorregaz ez da izaitxe, pero bueno. Ez dakizu zergatik, sopatita hau. Zuzen bide ikasten zabiltz, Andoni? Bai, 3. mailan. Eta, zer moduz du, Ondo esango beko. Ondo? Eskua baino beto? Hori fijo. Historia ikasten zu, Antxon? Bai, gazte izen. Eta? Gustora. Ondo? Historia ikasi ez ezik, historia egin ere egin daiteke minuzon, Bai, ia gertzegun. Ze ondo? Animatu zariela eta etorri? Bai. Hau pasuek? Miluzeko musikala beraz, mamma mia ezakiz de genero den, topatuko dugu zerbait. Aztena doa, guazen! Erton, izen polit bat munduen? Antxon. Izen polit bat munduen, ane esate baterako. Asko jartzen dan izen bata, gainera, eta jende askok daukan izena. Ane izenarekin egingo dugu jolas, nordu maira, pareak osatzeko. Nik. Paul, hartu leku mesedez. Ane ezagun batzuk, nonguak diren, lotu beharko. Guazen denpora. Ane Lukin. Bilbo. Ez? Mai Ane Txoperena. Endaia. Oi? Ane Irazabal. Arrasate. Oso, no. Ane Picaza. Bilbo. Bai. Ane Gabarain. Donostia. Ane Lukin. Iruña. Osondo. Ane Mintegi. Ba, Izal. Osondo. Eta Elorrioko izan ere, Izal esan duzu? Nire pixukidea Izal darrasan eta bakizu. Mira, oso polita hori, keinu hori. Ane Picaza Bilbotarra, Polita berak egiten duen guztia ere, antzezile aktore artista, segulakoa, Bilbotarra, Ane Irazabal, Arrasatetik, mundura, nolabait azkenaldia Merlinen, Ane Mintegi Izalgo tenis jokalaria, Wimbledonen aritua, txapelketa bere mailan irabazitakoa, Mai Ane Txoperena, Endaiarra, kazetari, idazle bertxolaria, Ane Lukin, Iruñeko abeslaria, eta Ane Gabarain, Donostiako aktorea oso ondo, 6-6, 60 puntu bera. Luki eta Naia zauen txanda lanien azteko, gogotxu? Bai. Nordu maira? Hartu leku nahi mesedez, kirolariekin egingo dugu jolas, euren ezizenekin. Bai? Guazten denpora. Lionel Messi. Arkakusua. Oi? Ernesto Espeleta. Berrizko ia. Ez. Marino Lejarreta.
Katamotza. Nadia Comaneci. Neskato perfektua. Bikain. Oian Sanzet. Katamotza. Bai. Frantzina Blankers-Cohen. Etxeko Andre Galaria. Gari. Ernesto Espeleta. Berrizko ia. Ez. Zerri naia. Ia. Txuratu dugu, dena den, Frantzina Blankers-Cohen, etxeko Andre Galaria la dizen zioten, laurrezko domina irabazituen, garaiko machismoa, orduan ere, bazen nabarmenagoa kaso, etxeko Andre Galaria la jarri zioten ez izena. Lionel Messi, arkakuzoa, que la pulguita, bizkor aritzen baita bera, txikia. Nadia Comaneci, neskato perfektua bera izan baitzen, gimnasia erritmikoan 10 bat lortu zuen lehenbiziko atleta. Marino Lejarreta eta bera zen berrizko ia, fina, luzea, indartsua. Oian Sanzet katamotza, eta Ernesto Espeleta bera da bihurri, eta ipatzen du, uste dut, zuzendu naizela, baina orduan ondo jarri zidaten, bihurri ez izena. Zuek ere zuzen, laurekin berroi, puntu! Antonita Antxon, lanien hasiko gara, futbolariz sarie. Bai. Bizok, ze taldetan Antonizu? Udondon. Eta zu? Lehioko baten. Antxon? Nik jokatu ez da jokatzen, baina dago Gasteizen entrenaten Lako Arriaga. Oso ondo. Futbolaz gain, fandango batzuk, arinarin batzuk? Eskaz. Eskaz. Bai. Aurrien jarri ezkero egin beharko baina. Ondo. Nordu Maira. Neu. Hartu leku Andoni mesedez. Trekitilariak eta pandero joleak lotu beharko ditugu, Antxon. Bai, ia ikusi, apurtxu bet errezen edo zein izan leiken, azteko? Guazen sorteo, denpara. Agurtxane. Alabier. Sakabi. Egañazpi. Oso ondo. Itxaso. Alabier. Ez. Iser. Alabier berriro. Hori bai. Imuntxo. Beloki. Bai. Laja. Landakana. Bai. Hola, garri. Vale. Bai. Bikote hauetako askok izena ere oso jostaria baitute. Sakabi eta Egañazi mitikoak. Itxaso eta Irune, etxalarko aizpak lotzea falta izan zaigu. Izer eta Alabier, Mantxon, Alabierren karta 3. segidan jokatuta. Laja eta Landakanda, zinbesteko beste batzuk. Agurzan eta Jon, Legazpiko elustondo anai arrebak hauek. Eta Imuntzo eta Beloki, hauek ere zinbestekoak. Lau! Berroi, puntu, ondo! Laja eta Landakanda. Polita izena. Orain isil-isilik, alakorik ezingo da esan. Lucia, naia, lehenbiziko bikotetik norbidealiko dugu Maira. Nerea. Zondo, zenerea. Grazia gutxi honek edo. Bueno. Jokatu da eta leku hartu beharko dugu. Lucia, naia, zergatik. Ez dakit. Ez dakit. Intuizioa. Intuizioa. Ia ba, zuzen edo gertzabitzaten. Demora. Aukeratu, Nerea. Hori bai. Animalixa. Txakurra. Eizarixa. Eztarixa. Bai. Eiza. Zerra. Bai. Eiza txakurra. Bai. Hori bai. Eiza txakurra. Karate. Judo. Jiu-jitsu. Taekwondo. Bai. Ai. Ea marrazen. Galontzi bat. Patxarana. Txakolina. Olixua. Bai. Gatza eta Bai. vinagria. Oso ondo. Eta azken bat, demora daukagu, Sudurra, aurpegitxa, Espainiak. Bai. Txistua. Bero? Txistua, kornetia, dultzaina. Bai, bale! Eskerrak, nota marrazez bukatze duzu, bezala bazirudien rege doinu bat zetazela. Dultzaina horretatik, zatenta garria. Laura Kasmoto eta 80 puntu! Igual elorrion dultzaina hori da, pasa dultzaina eta... Lucia, naia! Bueno, edo Andoni Tantxon, bietatik norbidaliko dugu, Maira? Naia. Bai, ez da irizpide argirik, naia?
zer horri tokatu zaizu. Anaia posik due, bai. Bai. Puntua behar ditugu, momentu 0-20. Ea zema lortze ditugun, demora. Musika entzun, kaskoak, festa, diskoteka, parranda. Bai, Lucía, bota, zu bota. Ondo da bile, Maia, arkakusoa, emuntzangoa. Oso, no? bai. Eskailerak, eskailera elektrikoak, mekanikoak. Bai. Hori bai. Oso ondo naia, Ia emintzioka, bai. Tekno, Bai. Bai, tekno musika, oso, no? Bai. kaxa, kutxa, Ondo naia. Lucía? ez dakit, goea, Ez da, hobea, ez. Metronomo bat. Metronomo bat. Alde Bai. batera eta bestera. Naia, askotan aipatu izan duzu baletaren kontua, baina tekno ere Oso ondo, ondo antzatzen duzu, Bai, ze estilo. 60 puntu, neskak, oso ondo. Hori ez da akademietan ikasten, Hori barroko berezkue. Andoni Tantxone, fandango hori niña, ez dakit teknoa, akaso? Akaso Andonik teknoa antzatu zartu zuen min, eta horregatik dauka eskua horrela? Hortik doa, zozer. Bai, igual bai. Bueno, dena dela. Isil-isilik orain. Eso ves. Guere isil-isilik geratuko gara, nork hartuko du lekua. Antxone. Hau, Batxon! Aiok! Eta Andoni zuere erne, bota proposamenak, hori da, betorreko jantzita, dotore, ea zema puntu lortza ditugun. Denbora! Nekatuta, logure. Alkola. Ez, ia. Moskorra. Medicina. Bai, bueno, pero? mira, segi. Pastillak. Zer da hori, Andoni? Oso gertu gaude, Ibuprofeno hasta yo. Saldia. Venga, Bakeroa. bai? Bai, za? Bai, kauboia, bakeroa. Bakero, bai. Ia marrazten. Zer da hori, Andoni? Bueno, Oiala. ez... Mira, Bañera. Bañera, dutxa. Bai, Bai. bainontzia ondo. Marin, Zer da hori, Andoni? Lorontxia. Ez? Guau. Marin, Oiala, ez da. bai! Bai. Bai! Ondo egin du, Bai! Ez da broma. Ondo, oso ondo. Falta egun jarabea. Bai, jarabia zierako, Jarabea, bere horretan. Bai. Argi geratu dena den, Andonik ondo ez dagoenean zer egiten duen. Txupitotxo bat eta... 60 puntu ibasmatu eta mutileko ondo. Eskua musagutako nahikutara joan da, zeta, karri, trago bat eta... Moldatu bat. Itz askutua, nahiko bardinduta. Markagailuak aurretik, momentuz, Nerea Paulzuek, ia mantentzen ditun distantzia horiek. Badue, Nerea Maira, guazten denbora. Fabrika. Enpresa. Beste bat. Faktoria. Beste bat. Lantokia. Beste bat. Paso. Paso. Eskalatzeko. Katuak. Gorputzean. Arnesa. Basua. Gitarra. Altua. Bisegidan. Nintendo. Switch. Orokorra. Bideojokua. Bai. Ezurrak. Zainak. Medikua. Paso. Paso. Traumatologoa.
Eta lehenbizikoan, lastima, Nerea, Pauli jarrizkio zulan guztiak eta fabrika, autoak, konpontzeko, tailerra. Hori zen eta, dira, arnesa bideojokoa sartu dira, birekin 40 puntu, beraz, ondo? Luzia eta Naia zegoen da, nordu Maira? Naia. Maia. Badu, Eta, iaz ematitz, eskutu, zehatz asmatze ditugun, guazen denpora. Hotza. Lurra. Goian. Odeia. Pinguinoak. Poloa. Paso. Bederatzi. 10. Aurrekoa. 8. Oso ondo? Pintxo. Tortilla. Animalia. Trikoa. Paso. Berdin. Gay. Paso. Unibertsitatea. Fakultatea. Bukatu. Gradua. Lana. Zerri Naia. Kalkulo optimista xamarra izan da, tesia baitzen. Ebar da, unibertsitatea bukatu, gero beste 4 urte, gero beste 5, uste dut. Eta tira, 8 behintzat sartu da, 20 puntu zuentzat. Antoni Antxon, nordue. Ni berriro. Antxon, hartu leku mesedez. Hortxe eskutatuta daukagunitz, zehatza asmatu behar. Bale, Antoni? Eta iazeko de dituzuen, guazen denpora. Begietan, baina. Posa. Tristura. Kontrakoa. Alaia. Oso, Bai? no? Paso. Paso. Mutila. Neska. Ondo? Kotxea. Autobusa. Uberra. Taxia. Bale? Azterketa. Proiektua. Kopiatu. Trampa. Papela. Txuleta. Lasai, lasai. Joder. La rosa da kradelina, oso ondo. Oso ondo. Txuleta agertu eta zagarotegira joko dute. Baitanok. Ez da bat ere. Inondik inora ere. Izan zarete txuleta gileak orduan? Ez. Ez. Legalak izan gara. Eta eskua ere hautsi nuen bolondrez lanetan, matxo bari laguntzen eta. Ez ondo, Laurekin, Laura gai puntu izote! Markagailuak momentu, 220 puntu bildu dituzte. Nereak eta Paulek, Luziak eta Naiak 120, Antonik eta Antxonek 180. Trigoren berbak, adi erantzun beharko, bigarren fasera, ez talde doan, hemendik aterako dugulako. Guazen, Nerea, denpora. Trumoia aldu den. Hortzantza. Festa. Askaia. Zigortu. Zeatu. Epela ustela Bergaran. Sastala. Burbulla. Zainbatua. Trumoia aldu den. Hortzantza. Festa. Askaia. Zigortu. Zeatu. Epela ustela Bergaran. Sastala. Burbulla. Askiloa. Karrampa, kalambrea. Zainbatua. Eta gure kalambretik gertu bili gara. Ondo, 5ekin 50 puntu bikote. Ondo. Lucia Naia zegoen txanda, bigarren taula, ez dagoen erreboterik lehenengoan, ia bigarrenari eusten diogun. Guazten denpora. Gurpila. Txirrika. Indarra egitean ateratzen den asperena mailabian. Inkeza. Zekena. Xapazarra. Gurpila. Txirrik. Indarra egitean ateratzen den asperena mailabian. Keza. Zekena. Zurkaitza. Bero kiskalgarria. Kandela. Ondoni? Gurpila. Txirrika. Indarra egitean ateratzen den asperena mailabian. Inkesa. Zekena. Zurkaitza. Bero kiskalgarria. Zapasarra.
Purpila. Txirrika. Indarra egiten ateratzen den asperena mailabian. Astima! Berori galda zen. Galda zen eta inkeza ez da sartu aurrekoa bat bai ordea. 10 puntu beraz bikote. Andoni Antxon eta Sebo Kasi, 3. taula dator, Sebo Kasi erantzuten Andoni zuzen be, eta badator taula, denpora. Beherakoa Antzuolan. Biraurria. Beherakoa Antzuolan. Sasbera. Atea bidanko zen. Sargia. Belarrondokoa eman. Dindirritu. Nerea? Beherakoa Antzuolan. Sasbera. Atea bidanko zen. Sargia. Belarrondokoa eman. Zafardatu. Zementua porlana. Zagita. Beherakoa Antzuolan. Sasbera. Atea bidanko zen. Sargia. Belarrondokoa eman. Zafardatu. Zementua porlana. Iraurria. Jaurria! Puntu gehiagoren beharrik ez zenuten. Halere, 3rekin, osando, 30 puntu bikote. Eta markailuak trigoaren berbaketa gero, 260 puntu bildu dituzte Lorrio Ibarren, Irunen 120 puntu Luziak eta Naiak, Bilbon, Andonik eta Antxonek 180. Eta pelikula famatuan, zioten moduan, mamma mia. Hauxe, zuen azkena, Luzia eta Naia, zer moduz? Ondo, gustora. Bai? Bai. Nola esan, hau Miluzeko abentura musikala balitz, ze estena, egin nahiko zenukete, gero Greziara joan da? Ba, ez dakit haitxe... Ez dakit, Dancing Queen. Dancing Queen, mira, Greziara joan dantzan eta izan han ere Dancing Queen. Hemen, alaxi izan zaret eta bikote. Neskak eskerrik asko, terziarren. Ba, bikote, aur, aur! Zorionekoak gu, euskaldunok, kasu askotan, besteak beste mangora erosketak egitera joaten garenetan. Hemendik aurrera gehiago eta joango zarete seguruenik, ze gazteleraz hitz egiten dutenek 9,89 euroren truke erositzakete belarritako batzuk. Baina euskaldunok, prezio berean erositzakegu betaurrekoak. Hala baitio kartelak, 9,89 euro betaurrekoak, 9,99 euros pendientes. Eta ez ditut nik behar, izan orain arte bintzat betaurrekoak, baina badakit genero garestixeagoa dela begitakoa, belarritakoa baino. Orduan, joan mangora, egin erosketa euskaraz, tatera betaurreko pare batekin. Ez da txarra? Ez da txarra, ez da txarra. Ez da txarra Miluzera etorri eta zailkatzie. Ez da txarra hori. Bigarren fasera pasatzie, veteranoen leku ondo hartute, eukitzie. Bueno, zemuz bikote? Ondo. Nera Paul, ondo. Bai, bai. Mutilek, etorri eta zailkatu. Lerto baten. Erto baten. Hori da razoia. Andoni Tantxon, hori zen helburue. Bai, Etorri bai. pasatu. Bigarren fase eta listo. Erto. Bueno. Kontuz, Paul, zuk betaurrekoak, mangon bertan? Ez. Ez. Ibarren. Ibarren? Hala, denetik hau gata Ibarren. Segurako hau. Definizioak, guazen. Denbora. Euritik babesteko lekua. Aterpea. Bai. 24 orduko denbora bitartea. Eguna. Zondo. Punta guztiz mehea duena. Zorrotza. Zondo. Naziotzat hartzen den jaioterria. Paul. Aberria. Aberria. Aberria, hori bai. Interneteko gune virtuala. Webgunea. Oso ondo, bankuari eskatuko diozuna etxe bat erosteko. Hipoteka. Hipoteka. Zerbaitetik ateratzen den onura. Ateratzen den onura. Probatu. Kontuz. Ateratzen den onura. Etekina. Etekina, oso ondo. Iruñeko auzoa. Txantrea. Bikain. Zerbait egiteko behar den gaia. Aztergaia. Zerbait egiteko behar dena. Zergat. Egiteko. Materiala. Materiala, da. Baina oso ondo, gaur razondo ikusi ditugu. 8,80 puntu. Andonik ere betaurrekoak, zuk ere... Mangonez. Ez. Kontatu nahi duzu non? Ez da. Zenba sekretu dituen Andonik, eskuan, begietan... Tipo majoa da, Antxon? Bai. Misteriotxua. Baina jatorra. Zora garri. Definizioak ere oso jatorra. Guazen, denbora. Zerbaiten neurria, Andoni. Neurria edo...
Bai, Andoni, beste modu... Zatia ez. Ez, neurria edo... Ez. Tamaina. Lo sakona, Antxon. Lo. Mozoloa, ez? Ez. Lo sakona bada. Nola hasiko da? Lo bada. Hori da? Lozo... Lozarroa. Zerbait frogatzeko argudioa. Froga. Ez. Argudioa edo... Arrazoia. Venga, ba, guazen. Landarearen abartxo berria. Arazoak, Bai. Bai. Bai, hau ja ez izan desango, bai. Imua zen. Bigarren fasien gauze, Bat, 10 puntu! Etorrita egin. Etxean erre. Etorri! Ei, zuek etorri! Hor, venga. Ez da broma, Begire da buena. Etorri, Ez da broma. Etorri. Etorri miluzera. Zain gaude. Ikusiko zuie, ze ondo pasatuko duen. Eroglifikoak. Erantzuteko eta asmatzeko prest, klaro. 3. Bai, ez da? Bator lehenengo da, denpora. Herri polita da. Iuran... Zillarra da, age. Bai. Agurain. Agurain, oso ondo. Zilarraren simboloa argentum, eta urain, agurain. Egia da, ni azkeneko zentzat, abenduan, zen izen agurainen, txegulako hotza, baina ederra benetan, tango gaztelua eta... Eta ondo. Ondo, bai. Harrera ona eta oso ondo. Segulakoa. Bai. Bigarren eroglifikoa, guazen, denpora. Norazoa zoporretara. Da lan... Ez? Landa. Ba, bale? Landa, hori da... Zeran da, Tarantino. Bai? Landatan. Norazoa soporretara. Norazoa zoporretara. Landataran. Quentin. Landa... Quentin ez. Tarantino. Lande, baderantzuna ez dati. Ez? Norazoaz. Baina, ene honik? Lande. Tarantino. Tino ezken nuen behar. Lehenengo zatia behar genuen. Eta eneken duta, lande tara. Ez landa tara. Lande Ze tara. lan ez dago da, lan dago de. Paul! Argi, Bai, landa tara esan duzu. Bai, baina, bueno. Baina hori. Da honian da. Bizitza, za? Hori da. 3. denpora. Asteazkenetan izaten da. Ao, asko, akino, A ber, bestera batera. oakin, Bai, hori. Oak. Artazketan egoten da. oakin, asteazketan izaten da. Bai, Paul, oso do! bai. Az egindako o bat ikusten genuen. Az, o eta ka. Azoka. Bale. Asian azokari oak, esango zaio, akaso? Zenbat hitz atera diren? 3tik 2, ondo? 60 puntu! Andonita Antxon, eroglifikoak. Bai? Bai. Egingo dugu jolas, klaro. Bai. Bator, lehenengo eroglifikoa, mutilek, denpora? Eskuan sartu zaio. Atxamar, no. Ia. Astilla, ez. Jolastu, zatizekaz. Be, a ver, hau zan da, atxaskol, no, ez da, Erdikue? Atza geneukan. Atzamarra, atza, atza. Hasieran eta maieran. Eta erdizen, laranja, eta la eta ja, ez duz bihar. Erdikue behar dugulako. Arantxa, vale. Hori da. Bueno, ez da igual lurrartze honena izan, filena. Ez. Lasai. Bigarrena, denpora. Ederki kostata gainditu nuen. Teo da, no? Bai, Teo, koko. bai, Teorikoa. bale, Bai, Antxon! ondo. Teoria. Akenduta teoriko erdia. Teorikoa. Osondo. Gainditu zenuten? Ez da guain ondino. Ez dago zuek idabimenik? Ez. Bueno, Torko da? tarko da. Torko da. Denpora. Gure txakurra beti dabil. Osto, Bai,
Osto bat erantzunen esati. Ja, obi osto... Non dau ost. Osterdian. Bestera batera. Ostartean. No, ez. Gauerdian, ez. Osta... Ost. Gure txakurra beti dabil, ost oartean. Osto artean. Vale. Ba, ez zarete urrun ibili dena den, Antxon? Momentu batean, ost artean esan baitugu. Tira, irutik bat. Bueno. Zazera makalena ere. 25 puntu, bikote. Eta esaldi bihurriak, orain, kasu honetan ere, osto artean murrilduko gara, esaldi guztiak topatzea ditugun. Bai? Guazen, denbora. Gustatzen. Ez? Ez. Ez? Zuzu, zaion, naiz. Ez? Uretatik. Uretatik. Uretatik azpira. Ez? Uretatik. sartzea. Ez? Ikusiko ez den. Uretatik. Gertu. Gertu. Ikusiko ez. Ikusiko. Ez. Ez, ikusiko. Duzun. Duzu. Zatitxo bat, bai? Zaio gustatzen zait. Beira. Bokalak. Argibila, segi dezagun, denbora. Izen, bereko, Izen bereko. nahi, jokoan, Bai? bera, Bere. lekuan, Ez da le. bere, Ez da le. Ez da le. ez da le, lo, li, Ez da lo. Li, ez da lo. La... Eta beste lakuan, bokal bat. eroriz bero, Ez lau... laukian, eroriz Laukian, bero, eroriz gero. batetik bestera, Batetik bestera. Tira. Ondo, Nola esango luke batetik bestera Cervantesek? Relau, alau. Osondo. Otro lau. Osondo. Osondo, guau. Osondo. Zera zaigu. Antola ezagun urrengoa denbora. Ostoak. Ez? ahaten, Aten. lehengusua da, Bai? baina, Ez? eta, Ez? baino, Ez? maite, Barazkiak. Ez? horiek, Horiek. Baino. Baino. handiagoa, Handiagoa. eta, Eta? barazkiak eta Ez, ostoak maite eta? ditu. Eta ostoak Ez? Eta? maite ditu, Bai. ostoak eta barazkiak. Hori bai! Baina denbora. Ai! Jo. Arrastoa eusteko modukoa, Uste dut gogoan zerbait dautela hauek, Edo badara biltela behintzat. Venga, bikote. Bokala, guazen denbora. Festarik, Festara... festarako, Bai? aitzakia, Bai? izaten da, Izaten da. lekeition, Lekeition. Plastikozkoa Egun, izaten da. Egun? egun plastikozkoa izaten da. Bai, sono. Osondo. Arrastona. Bat 30 puntu. Arrastoak dio festarako aitzakia izaten da lekeition. Egun plastikozkoa da. Zer da? Antzarra. Antzarra ikus dezagun. Osondo. Komodina. Ederto. Urrezko komodina. Andoni Antxon. Puntuz. Motxamar momentuz. Beraz. Saldi bihurrietan trebe. Izango zarete, seguro. Bai? Denbora. Egipton. Ez? Antzinako Egipton. Kosmetikoa. Bai? Bai? Prestatzeko, Bai? euskarria. Bilatzen zen. Prestatzeko? Baliatzen zen. Bai? Euskarria. Euskarria, hori. Bai? Bale? Ondo? Elkarlana? Ondo? Elkan, Zien artean. Bogaletan beste beste. Denbora. Politikan. Ez da po. Pilota. Pilota. Jokoan. Erabiltzen den. Pala. Pala. Zabalera. Zabal... Ez da zabalera, zabal. Zabale... Ez da zabalera, bota? Zabal? Zer? Zabaldur... No, ez. Zabal? Zabalari. Zabalari? Baina probatu. Probatu gabe. Ez da barrakastarik, Zabalari. Bai, Antxon? Bai. Ja. Nire lagundu nahi. Bai, pentsatzen nabil, gure Bai. karamen Antxon bidauz, gure Antxon, arantz, laguntzen. Eta pentsatzen nabil, soka batekin edo, zerekin ekarrako zaitzuten. Arnez bat, gaur aipatu da Kontuz, saioan. bai? Proiektu asko eskuartean. Eta horrengo esaldia. Denbora. Igeltxeroek... Bai? Erabiltzen dute. Ez. Lanabesa. Ez. Edatzeko. Ez. Kareorea. Erabiltzen dute. Kareorea. Edatzeko. Edatzeko. Erabiltzen duten lanabesa. Da. Bai. Osondo. Osondo. Guztiak erabili horrela. Osondo. Lanabesa, da. Osondo. Bokalak. Kazer egin behar da bokaletan? Bota. Karo. Probatu. Claro. Bota. Bai. Guazen ba, denbora. Margolariek. Margoak. Jartzeko. Eta. Nahasteko. Erabiltzen duten. Bai? Txokoa. Erabiltzen duten? Ola. O. Ala. Alako. O. Olako. O. Ol. Ola. Ol.
Txokoa. Ez da txokoa? Txikia. Txikia, bai! Vale! Iru laro eta marra zondo, mutilek. Antzinako Egipton kosmetikoak prestatzeko baliatzen zen euskarria, igeltzeroek kare orea edatzeko erabiltzen duten lanabesa da, margolariek, margoak jartzeko eta nahazteko erabiltzen duten ol txikia. Zer da? Palea. Palea? Bota, palea. Ez da izan. Palea. Palea. Ikus dezagun? Paleta. Hostia! Ah! Komodin bari geratu gara. Paleta? Falta izagun hostiaren teori. Paleta osatzeko. Nerea Paul, sokatirara goazen da 70 puntutako baina. Andoni eta Antxon. 70 puntu, lastima, Oh, dio. Eta komodinek alde batean, hortxe ez dau puntu askorik dantzen jartzeko, baina ianok eskuratzen dituen, sokatirara goaz. Mutilek zeuek hasi erantzuten. Lehenengo erantzun hartuko dugu kontuan, ez galdu denpora askorik. Hasiko gara? Bai. Guazen denpora. Zer ziren, Atos, Portos eta Aramis? Herriak. Mosketariak. Zein da hiru aldeak desberdinak dituen hirukia? Isozelea. Eskalenoa. Zein koloretakoa da Marokoko banderako izarra? Berdea. Bai. Nerea Paul, denpora. Zein da Kolonbiako hiriburua? Bogota. Bogota, oso ondo. Andoni Antxon, denpora. Ze izen du Son Gokuren lainoak? Paso. Quinton. Nor da 252 kiloko harria altxatu duen letoniar indartsua? Paso. Martins Lesis. Zein talde osatu zuten Vicente Martínez, Joseba Tapia eta Ruper Ordorikak? Paso, bai. Hiru truku. Zein egunetan botatzen da San Ferminetako txupina? Ustaiak 6. Bai. Kalkulak bizkorrekin norbait hemen. 79 puntu galdu ditugu. Nerea eta Paulena dira orain. Goazen. Guazen denpora. Ardiak abaroan daudela esaten denean, nola daude? Lo. Itzaletan, zein euskal irratitan egiten da Demiken Mika saioa katalanez? Euskal irratian. Bilbo Irea irratian. Zein euskal monetak bete ditu aurten 10 urte? Euskoak. Bai. 30 puntu. 30 eusko. Ia izan daitezkenak. Galdu ditugu. Andoni Antxon. Goazen, Guazen, denpora. Nor da egungo Ukrainar presidentea? Zelenski. Bai. Volodymyr Zelensky. Nerea Paul, denpora. Zein gai jorratzen du Susa argitaletxearen lizipe bildumak? Feminismoa. Oso ondo. Guazen mutilek, denpora. Zein kolore da nagusi WhatsAppeko aplikazioaren logoan? Berdea. Bai. Nerea Paul, denpora. Zein film laburrekin egin du debuta zuzendaritzan Eneko Sagardoik? Paso. Betiko gaua. Zein kolorekoak izan ohi dira hartz polarrak? Zurixak. Bai? 40 segundo. Andoni Antxon. Hau ez dago galduta oraindik, Bizkor eta zuzen, goazen. Ja. Guazen mutilek, denpora. Nola deitzen da Iruñeko inauteria euskalduna? Paso. Iruinkokoa. Zein da zirkunferentziak mugatzen duen eremua? Diametroa. Zirkulua. Nola izena du familien jatorria ikertzen duen zientziak? Genealogia. Bai. Ondo, Antxon. Goazen. Nerea Paul, komodina daukazue. Guazen denpora. Zerezkoa da One Pieceko Monkey D. Lafiren kapela? Komodina. Lastozkoa. Ez bereziki, One Piece taleak. Telesailua. Bueno. Andoni Antxon, 19 segundo, goazen. Guazen mutilek, denpora. Zein egunetan ospatzen da maite minduen eguna? Osoiak 14. Osondo. Andoni ondo apuntatuta agendan, Badazpada, bai. Hori. Guazen bikote denpora. Zein da bizikletaren erabilera sustatzeko Donostiako elkartea? Paso. Kalapie. Zenbat urte bete ditu aurten Bilboko Atletik Klubek? 110. 125. Nongo presidentea da egun Vladimir Putin? Errusia. Bai. Hau ez dago orain bi. Hau ez da bukatu. Hori da, Andoni Antxon. Guazen, zer aldarrikatzen du? Denbora. Denbora aldarrikatzen du, jende asko. Bai. Nereak eta Paulek 197 puntu. Andoni eta Antxon, 103 punturekin. Ondo! Ondo! Duin!
Ondo, Andoni Antxon, zelan? Oso ondo. Bai, ondo. Bai, etorri zelkatu barrutik zelan du hau? Bueno, ez da bit. Beste mundu bat. Beste mundu bat, ondo, ezberdin ikuspegi Mundu ze. honetako kide zarete, ja? Bai, bai. Programan gehiago, orduan. Hau pasuek, Hau, bikote. gero arte. Nerea eta Paul, hirugarren saioan finalera helduta. Astesantutik bueltan, lehenbiziko saioa astelenean, umeekin egingo dugu. Umeekin ariko gara. Segurako daukagu. Zegogo daukagun! Badakigulako etxeko txikiena gauri begire egoten direla, aste oso azteuekin egongo gara. Ezin duzu galdu, Hori da, luze txikitxo bat, oso polita, ikusgarria, baina hortara joan aurretik, gaurko finala. Eta kontuak serio datoz, Final handia jokatuko dugu gaur, 187 punturekin sailkatu zarete sokatiran, denera, 414 euro kapikua dituzu irabaziak, eta zakuan jokoan, urduritzen ari naiz. 27.500, 550 euro. Ikaragarria! 27.550 euro miluzeko zakuan eta esan dugu atxeten txiki hartuko dugula. Aurretik, Txalo Zaparrada, San Benito ikastolari, Lazkaotik etorri dira, eta zoragarriak izan dira, publiko zoragarria izan da. Ederto, bueno, ez dakit niko porroten askorik eskara zaintzen, arretona, jan. Edo berezik izaintzen gara. Bai, besango zenuke? Bai, bueno. Basarie, zegoen buruta zaintzen zoienak. Zentzu horretan bai. Jatia gustatzen jaku, osea. Koipeko purua eta zaintzen zuia, eta kontatuta. Hobeto orduan. Bueno, gaur, arrainek gorputzan duten gantz kopuruaren inguruan zenbat dakizuen ikusiko dugu. Eta hauek izango dira gaurko eremuak. Zuria, erdiko ipetsua, urdina, ondoren azalduko diren arrainak, zuriak, erdiko ipetsuak edo urdinak diren asmatu beharko duzue. Zuriak gantz gutxiago, urdinak gehiago, erdiko ipetsua tarteko eremuan egongo da. Segundoko denpora eta badatoz arrainak. Denpora. Amu arraina. Txurixa. Bakailaoa. Ipetsua. Herriko ipetsua. Legatza. Txurixa. Antxoa. Urdina, ez da? Urdina. Urdina, Txurixa. ez da. Urdina piniko. Bai. Urdina. Osea, Hegaluzea. urdina. Bixigua. Bisigua. Erdikoa? Ez dugu asko jaten da. Ez garesti dago. Herriko ipetsua, venga, ipiniko. Herriko ipetsua. Urraburua. Erdan bestakitxe. Sapua, igual. Zapua? Ez da git. Horreburu ez da git. Orduan urdina? Dorada. Dorada. Ez, orduan ez. Horrek ez da goipek. Ez. Ez da holan pixkat light. Venga, emone zurixa. Zurixa. Venga. Ez dakit, Ipiniko, Ez da. danak. 34 segundu. Antxoak... Urdinak. Antxoa ez da urdina? Antxoak koipe? Badauko, holan da sustantzizia dauko, ez da holan... Bai, venga, bai. Garrasatxo pixkatxo bat. Barrela izango zen, bai, igual. Aldatuko dugu. Bai, ez dakit, itxoin, urraburua? Oso, zarantzekin duzu. Hori esan? Bisigua. Ez, dorada, esaten da. Ez que dorada, kamepi dauk. Bai, bale, Erdixa, aldatzen igual, dugu. bueno. Venga, ba, dorada, urraburu. Urraburu aldatuko dugu. Ona, bai. Bale, Emon? Herriko... Berdina. Oso. Aldatuko dugu eta... denpora. Zemuz ederrak jateko danak. Bai, Bai. danak onak. Ondo prestauta, bai. Fresko egonda, dana da bondo. Hermiota raizketan, Ben, fresko egonda, dana da bondo. Arrain urdina, antxoa zuzena da, hegaluzea, oso ondo. Antxoa gurean, apriletik. Ekainera luzatzen da, kontsumo edo garai nagusia, eta hegaluzea, 4 kilotik 30 kilora bitartekoa izan daiteken arraina. Euskal Arrantzaren kostera nagusietako bada, hegaluzearen hain zuzen. Bisigua, erdiko ipetsua dela jarri dugu. Zuzena da, eta urraburua, oso ondo, zukakia.
Bisigua, erdiko ipetsua, eta oso ona, gorputz sendo zabala du, bizkata handiz estalia, urraburua berriz itxaso bero edo epeletako arraina da. Bisiguaren antzeko itxuraz, begien ondoan, urrek koloreko marra bat du horregatik izena. Baina, Luixo botatu zazulako. Ja, eta barik be bai. Berez be bai. Berez be bai. Bale, venga. Ezer, ez dugu aldatzen. Ez dugu aldatuko? Mostakitxe. Ez dugu trukakerik erabiliko. Ez, igual da. Ez badakagu argi. Nire arrain favoritoetako bat, legatza. Zalantza barik. Arrain zuria da legatza? Bai. Ai, Bai. Beste? Eska, tristura mata dit. Da, bueno. Bi migrazio egite ditu legatzak bide batez. Bat, egunero, gauez urrazalera igotzen baita elikagaia, eta bestea urte sasoiaren araberakoa, ugalketarekin lotua. Hala aritzen da legatza. 27.551 euro ditugu Milusteko zakuan. Munduko bakaia. Bi arrain, bi geltoki, eta iritsiko ginateke. Bakailua eta muarraina, zalantzak? Bai. Zeinekin, bakailuarekin Bai, esate bai, bai. baterako? Abestiaz be oin, oin zalantza danak sartzen di. Mostakitxe, bateraki. Erdiko ipetxu edo zuria den, zalantza hori? Errekakoa zelan dan, da pixkat holan ganora bakua, ez? Bakailua, erdiko ipetxua den ikusiko dugu. Diru asko. Jokoan, Miluzen, bakailaua erdiko ipetxua da? Alderantziz egon dira, bakailaua zuria, amuarraina erdiko ipetxua. Ez dugu gaur bikote zakurik arrantzatu, baina aurrera jarraituko dugu, saiakera horretan 414 euro pilatuta. Oso ondo, bikote, zoragarri.